Aloñara beti disfrutetan, azkenean hau da urteko karrera polikienetarikoa, así que ona beti ondo, guaz. Giro ona da, goien esan doztie aixe bastante gongo dala eta, baina temperaturi ez da txarra, así que espero goien aixe asko ez egotie eta krestana eta alixetie disfrutau. Motibau da, apurtxoa nerviosa gisa esan, aurten, ze aurreko urteko haueketako asmuakot, baina, eguralisa eta lagunketa oskun nahi bentzeko horrek aileko geixo guztaitesa da, dauena, berua baino, así que ondo, justo da. Ni principio, salidia aguanta jema dau aterri, nahikua. Osa, gero euriseigia berdinoz. Apur bat urduri, lehenengo aldizia Aloñako igoeran korreka inguna, baina goguakin baita disfruteiteko eta eze moduzko eguna doian. Baina disfrutau eta aldik eta ondo nitia minik hartu baik eta metara osorik aiaiteko goguakin. Ze helburukin zatozei, urtero moan, edo disfrutetxera edo? Disfrutetara eta berra jagetan garen orduan barruan eta hori, disfrutetara. Bai. Bai, hori da, alba da lauti bajabo goitu, baina akabotera. Pikin bate urduri, azkenean lagun karreria da, eta baina, nahiko ondo prestatu dola ustu, eta disfrutetzea. Ze helburu, disfrutetzea bereziki? Bai, helburua helmugara osorik gaitzea, eta bidian aldik eta geixen disfrutetzea bentzat, así que horta goia saber. Aiau da eguna, aiau da diabrua oinatira, lasterketia azteko minutu gutxi batzuk falta dira, egualdixai daukizonez hainbestian aguanteten dau, egoizia daku hemen, lasterketiari daukizonez berriz, Malen Osa da favorito nagusisa, Maite Maioran errekorra ontzen saiatuko dalako oinatiarra, eta gizonezkoetan berriz Aitorra Juria da izen handixetako bat, hemen Dana Prest, isa Dana Prest, oinatiko plazan, Aloña inguruan segiro dau, Inigo? Momentuz ikusi daiteken bezala, haizea protagonista hemen Aloñako tontor honetan, euriaren mehatxu ere badugu, baina poliki jendea hasi da hurbiltzen, goizeko 9 diren honetan, lasterkariak irtetzear izango dira, beraz ikusiko dugu, ea gaurko lasterketa honek, gaurko 18. edizio honek zer ematen duen. Dana Prest beraz, Aloñako igoeran 18. edizio hau hasteko, az dadila festa. Bada goizeko 9 hasi zuten Aloñako igoerako 18. edizioko jai hori. Kuadrilla ederra irteera puntuan, kuadrilla ederra oinatiko plazan, lasterketak dituen 23 kilometro eta 1800 metroko desnibel positiboari aurre egiteko gertu. Horra lasterketaren hasiera, horra 350 lagun irtera horretan, eta irudiaren erdi-erdian ikusi ditugu Malen Osa eta Nerea Amilibia, bata gaztea, etorkizuna handia duena eta bestea, beteranetako bat eta biek ala biek badakite Aloñako igoeran lehenengo postuan helmuga gurutzatzea zer den. Osa zen favoritoetako bat emakumezkotan, zalantza barik, Espainiako txapelketari joan den astean muzin egin zion, Salomon Etxearekin hainbat egunetako egonaldia egin du. Eta Salomoneko lankideekin egindako entrenamendu saio honak oso baliogarriak izan dira Aloñako igoeran errekorra ezartzeko. 2018an, Maite Maiorak lortu zuen erlojua 2 ordu 20 minutu eta 40 segundotan geratzea, eta marka hori begiz jota zeukan Malen Osak, helburu hori edo marka hori hobetzea gura zuen oinatiarrak, eta domekan lortu zuen pare bat minutuko aldeagatik izan bazen ere, eta hori eguraldiak ez zuela askorik lagundu. Horra, korrikalariak ikusten ari zareten moduan, kuadrilla galanta, eta esan dizuegu, emakumezkotan Malen Osak irabazizula lasterketa, gizonezkotan hasieratik ikusi dugu Aitor Ajuria lehenengo postuetan. Atzetik gertu-gertuan, Asier Azkarate Arrasatearra, Arrasate udalatxe lasterketan ere lan polita egin zuen Asier Azkaratek, eta talde txortan zijoan Mikel Zabalegi, hain zuzen ere Arrasate udalatxe lasterketa irabazi zuen gizona. Bada gatzagarrak hasieratik erabaki zuen erritmoa jartzea, proba bakarrik egin nahi zuen, honek ere erlojuaren kontrako lana egin nahi zuen, eta diogun moduan helmugara arte
bakarrik egin zuen Ajuriak lasterketa. Eta biztan da, bai Aitor Ajuriak eta baita Malen Osak ere Aloñako igoerari neurria ondo hartu diotela izan ere, iaz eurak izan ziren lasterketako korrikalari azkarrenak. Horren bestez, 2 urtez jarraian, bai Aitor Ajuria eta baita Malen Osak ere lasterketan protagonista izan dira. Urtiagaineko irudiak dira hauek, Urtiagain baino 200 metro berago hartutakoak, eta hauek Urtiagainekoak, ikusle asko Urtiagaingo auzoan korrikalariak animatzen 4. kilometro ingurua da hori, eta horra Malen Osa, aurrean, berak ere borroka propioa zeukan erlojuaren kontra, 25 minutuko tarte aterazion Maili Mujikari bigarren sailkatu zen emakumezkoari, orain momentuan beste koska batean dagoela, beste maila bateko korrikalaria dela berretsi zuen Osak, sailkapen orokorrari begiratuta 12. postuan sailkatuzlako Malen Osa, 2 ordu 18 minutu eta 34 segunduko denborarekin. Esan dugun moduan, pare bat minutu azkarragoa izan zen Malen Osa 2018an Maite Maiora baino. Aurpegi ezagunak Urtiagain inguruan, besteak beste Markel Irizar, txirrindulari profesional izandakoa, hau ere korrika egiteko zapatilak jantzita horra Maili Mujika eta haren atzetik gertu-gertuan Ane Zabala 4. postuan sailkatu zen. Zabala honek ere badaki Aloñako igoeran podiumera igotzea zer den, eta Arrasatearrak gertu-gertuan izan du aurten helburua, baina Garazi Abasolo Aretxabaletarrak lasterketa ederra egin zuen ura sailkatu zen 3. postuan Maili Mujikaren atzetik, eta Ane Zabala 4. postuan sailkatu da. Hain zuzen ere horra podiumaren bueltan gertuan ibili ziren 2 emakumezko, batetik Garazi Abasolo esan dugu 3. sailkatu zela, haren atzetik 5. sailkatu zen Saioa Arkonada pasatzen ikusi ditugu. Urtiagaingo Anoa postutik emakumezko gehiago, poliki korrikalari, herri mailako korrikalariak irudiotan, denei ezin leku egin, baina lasai egon, gaurko saioa berezia da, Aloñako igoerari eskainiko diogu osorik eta espada tarte batean, seguru beste batean korrikalari gehienak erakutziko ditugula. Aloñako igoerako deabrua, korrikalariak eurak animatzen, ikusten dozue Urtiagain leku erosoa da, lasterkariak animatzeko eta korrika egiteko zapatiletan dirutza xautzen dozuenok jakin alperrik ari zaretela ikusten dozuen moduan posible delako Aloñako igoera oinutzik ere egitea. Erik Burraje Has da bera 182 zenbakidun dortxalarekin eta 3 ordu 47 minutu eta 51 segundotan egin zuen lasterketa. Bergaran bizi da, Bejondeiola diogun moduan zapatila barik lasterketa egin zuenari. Horra Ajuria belar baino apur bat gorago, Ajuriak hain zuzen ere Aloñan 51 minutu eta 18 segundutan geratu zuen erlojua, eta atzetik gertu zetorkion Asier Azkarate 52 minutu eta 40 segundotan geratu zuen, minutu bat gehiago behar izan zuen Azkaratek Aloñako tontorrera igotzen, alegia behetik gorako bidean oso azkarra izan zen Azkarate, akaitzetik ere 2. postuan pasazen, baina goitik beherako bidean oraindik esperientzia behar du orain arte lasterketetan, txirrindularitzako lasterketetan ibili da Azkarate, errepideko bizikleta zintzilikatuta azken urtean mendi lasterketetan ikusten dugu eta biztan da, badaukala gaitasuna horra aurrean ibiltzeko, horixe egin beharreko etxerako lana goitik beherako lan horietan ere, apur bat hobetzen badu, esperientzia hartzen baldin badu aurrean ikusiko dugu zalantza barik. Agirre Gabiria pasaberri, antzuolar bat ere ikusi dugu Mikel Arregi, hau ere txirrindularia izandakoa, eta horra Malen Osa, Belar eta Aloñako gurutzearen artean, lagunduta erritmoa ona zeukan eta ikusten duzuen moduan haize zakarra, inguru horietan Maili Mujika atzetik 2. postuan naiz eta alde haundiarekin. Malen Osak 18 minutu eta 32 segundu behar izan zituen Aloñako tontorrera iristeko, hain zuzen ere orain momentuan Aitor Ajuria dagoen toki horretara iristeko. Maili Mujikak berriz, Elgoibarkoak ordu bat 6 minutu eta 20 segundu behar izan zituen lasterketako lehenengo zati hau egiteko. Horren bestez, 7 minutu pasatxoko abantaila zeukan Malen Osak, hasieratik esan dugu, aurrea hartu zuela. Asier Azkarate lehen ere esan dugu aurrean ikusi genuela, bai Aloñako tontorrean, baita akaitzen ere, kilometroek aurrera egin ala, baina
atzetik zetozkion Inigo Uribetxebarria, Mikel Zabalegi, Oier Elortza eta Jon Artetxe eta horiek aurrea hartu zioten Arrasatearrari. Hain zuzen ere hortxe aipatu ditugun lagunak, goialdean ere jende dezente, ez beste urte batzuetan besteko jendetza, alegia Aloñako tontorrean eguraldi ona egiten duenean gozamena izaten da lasterketa bertatik bertara ikustea, baina domekan ez zuen horretarako aukerarik ematen eguraldiak, haize zakarra, euria ere bai, bertaratutakoek mela-mela eginda bukatu zuten. Horra lasterketako oinatiar onena, etxeko lasterketan kalerik egiten ez duen Xabier Lete 10. postuan sailkatu zen sailkapen orokorrean 2 ordu 17 minutu eta 22 segunduko denbora eginda. Jarraian beste debago indar bat lehenera ipatu dugu, Mikel Arregi Antzularra, 11. postuan sailkatu zen Xabier Leterekin batera ondoan joan ziren lasterketa osoan zehar, 2 ordu 18 minutu eta 14 segundotan geratu zuen Arregik erlojua. Eta jarraian ikusiko dugu beste oinatiar bat, horra 39 zenbakidun dortxalarekin, Beñat Guridi 2 ordu 23 minutu eta 26 segundutan geratu zuen Guridik erlojua, atletismoti datorren Beñat Guridik 26. postuan helmugaratu zen, eta horra Malenosa, lehenengo lanak eginda Aloñako tontorrean, zaleen publikoaren animoak jasotzen, bat zenbakidun dortxalarekin lasterketa irabazteko favoritoa zena eta 3. aldiz txapela jantzi duena. Lehen ere esan dugu, ordu bat baino denbora tarte txikiagoa behar izan zuen lehenengo tarte hori egiteko, 58 minutu eta 32 segundu. Eta horra, oinatiar bat eta gatzagar bat, Unai Biain eta Beñat Agirre Urreta, eta poliki-poliki debago egindar gehiago, Aloñako gurutzera bidean. Hortik aurrera egin beharrekoak, oraindik kilometro asko geratzen ziren, urrengo tontorra Butreaitz, naiz eta erreferentziak akaitzen hartzen zituzten, eta hemen emakumezkotan 2. sailkatu zena, Elgoibarko Maili Mujika azkenengo lanak beti gorako bidean tarte horretan bai behintzat, eta atzetik zetorkion eta ez oso urrun Ane Zabala. Lasterketa buruan, Aitor Ajuria, Butreaitz eta Akaitz artean, eta jarraian ikusiko dugu Asier Azkarate atzean zeukala. Lasterketako irudi hauek 9. kilometro inguruan hartutakoak dira, eta Akaitzeko erreferentziazko denborak baditugu, ordu bat 6 minutu eta 41 segundotan geratu zuen Ajuriak erlojua Akaitz tontorrean, puntu horretan Asier Azkaratek egin zuen 2. denbora honena, ordu bat 8 minutu eta 50 segundu, eta hortik aurrerakoak ordu bat eta 9 minutuko denborak izan ziren. Ordu bat 9 minutu eta 54 segundu bai Oier Elortzak eta baita Jon Artetxek, eta apur bat gehiago, segundu batzuk gehiago, atzetik zetozen Mikel Zabalegik eta Inigo Uribetxebarriak, eta hain zuzen ere, atzetik aurrerako bide horretan lan polita egin zuten mendi lasterkari horiek podiumera sailkatu zirelako. Xabier Lete, oinatiko herrikideen animoak jasotzen, bide batez eskerrak emango dizkiegu lasterketako puntu ezberdinetan irudiak hartzen lagundu diguten kolaboratzailei, euren laguntza gabe ezinezkoa izango litzakelako lasterketako horrenbeste puntutan kamerak izatea, eskerrik beroenak horrenbestez eta horra Malenosa puntu horretan Akaitzen, oinatiarrak ordu bat 15 minutu eta 33 segundu egin zituen, hau ez da Akaitzeko tontorra bera, Butreaitz eta Akaitz arteko zatia da, baina referentzia moduan balio du eta ikusi zela sartu zen hor belainoa, eguraldia okertzen ari zen, erreferentzia bisualak izatea gero eta zailagoa zen, horra Maili Mujika, Irribarrea agoan eta ez da gutxi, diogun moduan eguraldiak etzuelako bat ere laguntzen. Eta atzetik, Ane Zabala eta Garazia Basolo, Arrasatearra lehenengoa, elastiko larrosarekin, elastiko urdinarekin berriz Abasolo,
podiuma zegoen hor jokoan 3. postuagatik ari ziren leian 2 ordezkari horiek, eta esan beharra dago Mujika gailendu zela 2 ordu 48 minutu eta 2 segunduko denbora egin zuen Atxabaltarrak, 2 ordu 51 minutu eta 38 segundukoa Arrasatearrak. Helmugan 3 minutu azkarragoa izan zen Abasolo eta saioa Arkonadera ikusi dugu 5. sailkatu zen Oñatiarra. Eta mendiko irudietatik Oñatiko plazara 22 kilometro bete berri 1800 metroko desnibela gaindituta horra. Iazko lasterketako irabazlea Aitor Ajuria aurten ere txapela jasteko gertu Deabruarekin batera azken metro horietan erlojuari aparteko garrantziarik eman gabe, Ajuria lasterketan jaunda jabe eta segituan ikusiko dugu lasterketan Andre eta jabe izan zen Malenosa. 2. postuan 282 zenbakidun dortxalarekin Inigo Uribetxebarria Legazpiarra eta podiuma osatzen Mikel Zabalegi duela aste gutxi Arrasate udalatxe lasterketan nagusitu zen korrikalaria. Horra gizonezkoen podiuma Ajuria, Uribetxebarria eta Zabalegi, eta segituan ikusiko ditugu emakumezko onenak helmugan. Asier Azkarate 252 zenbakidun dortxalarekin lasterketa ederra eginda, goitik beherakoan hartu zioten aurrea beste gainontzeko lasterkariek, eta horra Aloñako igoera irabazi izan duen Imanol Goñi Ekaitz Lejarsegirekin batera eta Xabi Lete lehenengo Oñatiarra helmugan herrikiden txaloak jasotzen. Erloju aurrera zijoan 2 ordu 17 minutu 44 segundu erakusten zituen hor kronoak, 2 ordu 20 minutu 40 segundotan geratu zuen Maite Maiorak 2018an erlojua, eta horra Malenosa errekorra ontzen, minutu gutxigatik, pare bat minutugatik, lasterketa irabazi garaipena Salomon Etxeko korrikalariaren dako eta horrekin batera errekor berria. Malenosak 2 ordu 18 minutu eta 34 segundotan geratu zuen erlojua Domekako Aloñako igoeran, kostako da marka hori ontzea, eta segituan ikusiko ditugu Osarekin batera podiumean egon ziren emakumezkoak. Horra 2. postuan sailkatu zen Maili Mujika Elgoibartarra, Mujikak 2 ordu 43 minutu eta 45 segundotan geratu zuen erlojua, esan dugu 25 minutuko tartea egontzela, alegia Osa beste koska batean dagoela orain momentuan, eta horra Garazi Abasolo Atxabaltarra podiumeko 3. postuan azken metroetar arte estutu behar izan zuen Ane Zabala gertuan zeukalako Abasolok, eta ara, Oñatiko beste aurpegi ezagunetako bat txukun baino txukunago esango genuke Markel Irizar lasterketako helmugan, gaur egun treken kirol zuzendari lanetan diardu Irizarrek, eta ara, estreinaldia Aloñako igoeran, eta horra Ane Zabala podiumetik kanpo, baina hau ere posik egoteko moduko lasterketarekin, eta horra emakumezkotan Malenosa, Maili Mujika eta Garazi Abasolo podium hori osatzen. Bueno, Aitor, sorionak. Eskerrik asko. Goizian esan duzu moan, favorito ekezegoen, gaur ondo, sensazio honak. Bai, gaine hemen asko disfrutaute eta kriston karreri da, polikie gero hemen oin ambientia, así que bai, egun ona, borobile. Eguralde txarrak ez dut aldentzatu edo? Bueno, ixiek eta apur bat goien, egisi esan apur bat kondizioek fresko ikeban, eta ixiek fuerte moteban, baina, bueno, azkenien goien be, gu apur bat aurrien ibiltzen garenak harin pasau du, eta orduen konturatu orduko ja behien zinguzen, eta ja behien temperatura hona zaben.
Oñati gogoko lasterketea dozu, ezta? Ni beti esateo, Sorginen lasterketan ostien, Sorginen lasterketan boto, hori nire mendixe da, Sorginen lasterketa ostien, hau Euskal Herri osuen, eta aparte be olako zirkuitoa mundu mailan itie, ez da erresa. Bueno, Malen, 3. txapela etxian eta gaina rekorra onduta, posik egoteko mozauz. Bai, oso posik, gainera etxian korgaitia beti espezial eta disfrutau du gaur. Buru bakarra zeukan eta lortu duzu, ez dakit zemoz fandan karreria, girua etzan onena bez, baina... Bai, bueno, momentetan frustrantia izan da, leku batutan ezin gura mogura korrika egin, aizia, aitza guztia. Baina, bueno, azkenean estutu dut, urten dago errekorrak eta batez be disfruta dut eta hori da importantiena beti eta posik. Salbu espen moan, etorreza urtengoan agendan aldaketa txatzukin ja, datorren urtiakoa ondio kurrin jau, baina, bueno, beti da berezizia ez da etxien itia eta aldosunetan entorteza. Hori da, bai, ni beti saiatuko naiz leku bat diken karrera honi, egisa aurten alako zapore honakin bukatuta ez da hain zamurra izango urrengo urtean etortia, baina saiatuko da eta herrixai gustora ikusten da eta euroatik be inbida. Bigarren gaurkoan, posik egoteko moa zauz? Bai, oso pozik. Enon espero, egi esan, gaina atzedik hasi naiz, jendea ikusten hon aurren da bukaerako bigarren gatzean, non espero inondik inoare, ez. Aitor, urren ikusi oso edo? Ikusiet Aloña biden eta jaz egiago ikusi, orduan oso ruti, bai. Lasterketa politia ez da, oinatikoa? Kristona, sekula ingabe neuken, da betu lehazbiarra naizela, baino kristona, bueno, Euskal Herriko politienetakoa, dure gabe. Bueno, bigarren, Malen zela hauen ikusita, lehenengo izango badetzboan, orduan posik? Hori da, Malen beste kategori baten dago, así que, kristona izan da indona. Eta, bueno, nik indakokin pozik. Asko sufritu dut, hotzakin belarre egoten sufritzen jo naiz. Eneitu nanka sentitzen pesok ez, gero kresterio guztin jodida. Baina, bueno, gero temperatura aldau danen, guztua, ritmo hartzen jo naiz eta pozik. Arrasaten irabazle, gaur 3. konforma bihar, zemoz fanda lasterketia? Gogor egia esan. Kosta bintzai idaztea, asiran Aloñan ez dakit 7-8 pasau naiz, eta uste nun sensazio txarrak inbukako nula, baina, bueno, pixkat buelta ematea lortu dut. Azkeneko hartzamburuko igoran kostau zait, pare bateke pasau nabe, baina, bueno, azkenen 3. Oso guztua. Egia esan ez dakoet, ajuria beste koska bat entzion, eta bigarrenakin hortxe bilnaiz burruka, baina hor gero bukaeran pistan eta indartxu gozion, eta hortxe. Gertu iritsi naiz, baina ez, 3. ondo, guztua egia esan. Datorren urtean berri sortuan? Bai. Arrasteko baita, eta denak, hola guztoko dauzket. Hola harri hartekok eta politxe die, mendikok. Bueno, arazi, 3. zorionak. Eskerrik asko. Posik, uste zerena, o...? Bai, super posik. Bai, oso gustora. Helburua beteta? Bai. Bete baino gehixau. Segiro benan goixan. Ostras, kriston fresko, osea, kresterixuen gainera hor geldik eta holan eskua kongelauta, baina gero ja bajadan eta oso ondo. Zemoz fanda karreria? Bueno, hasieran eguna neukan, urtia gaina arte eta oso sensazio honakin, belarre arte baita, baina gero horre belarreko kasetako paso hortan aiziak oso gogor jotenen, derremete temperatura aldaketa oso ondixea, eta gotzitu binaiz, eta errendimendua bera fanda, eta karreratik urtentzat, eta gisa esan, sufri binot otzakin bai, eta azkenian, gero bukaketa. Lehenengo aldixea, Aloñako egoeran, zemoz fanda? Bueno, egiz esan nahiko ondo ez, oitxura gutxiakot korrika ez dut ingen mendixan. Beti dukitu iluzioan, ez da ez ibili korrika Aloñako egoeri egiteko, eta egiz esan oso ondo ibilinaitz, guztua, disfruta ben jo eta politia. Igarri ingoa, ez da, bizikletatik korrikara? Bai, zandak oitxura faltia, eta gora nahiko txukun fanaiz, eta gero beraka bilurrenekoan, jentean ez da oso horreik ezara, tekniku hauen, eta oitxura faldekin, enen gura minik hartzea, eta kontuz bajaunez, eta horrek mundu ez aukeria disfruta bat izateko, eta egiz esan guztua. Oso ondo, egiz esan oso guztua, giro ona, helburua lortuta, eta disfrututa. Bueno, saioa, ez tegit minuta edo aiozen helmugara edo zer basadan? Bueno, sufritu dut pila bat, hotzakin, guztiz agarrotauta, Aloñar arte, bastante ondo, baino gero ja, kristerion daola, gaizki pasau dut egia esan, herriko lasterketa dalako eta neukelako motivazio hori, nahi non behintzat aberri irutik jesten nun, nahizan ere marka hona ez izan, baina oso pozik, helmugan egotekin, da hoixen. Gogorra, goizan da hotziken hemen, eurixa hasixaku eta egizan gogorra, baina bukatuta eta guztua. Aurre gortian baino denpa hobetxu hain jota, así que helburu bat eta disfrutauta, importantena eta hoxe. Aurreko urteko markia bajau du, eta ondo, urteko gogorra izan da, hotza, izia,
Eta bueno, baina ikasin bida sufritzen, da ona jautakoan herrira da eskertu da, jentia eskertu da. Oine lagunakin, familiasekin disfruta da aurrera. Nire helburua garbi neukan, aietxia zala. Ia ez dakote edadik, ja, errujo ebeketako, eta ja, bueno, ja batzu bintxut, eta bueno, oso gogorra. Aietxia ja, kriston lorpena ja. Gogorra, baina goxatu dut pia bat, eta ondo denetik, osea, euria, granizo, ariak, denak, baina ondo, gustura. Bueno, zure berezitasuna da, oinutzik egiten dutzula lasterketak, ez dakit zergatik edo zer ematen dizun horrek edo? Bai, hasi nintzen lehen forma hobetzeko, eta muskulu txikiak jun lantzen, gero mina ez hartzeko belaunetan eta. Baina gero konturatu naiz, lan oso hona da kontzientzia lantzeko, berzu oso adi egon, paso bakoitza kontzientzia askorekin, eta hori, klaro, saio da. Baina da, niretzat meditazioa bezala. Lantzeko nire kapazitatea baruan egon, gogorra ematen, baina lasaitasunez eta jarraitzen.